Kaixo, Gabon. Lehenik eta behin, Okendo Zinema taldearen partetik, mila esker denok hemen izateagatik. Eta, gaur botako dugun pelikula bertsolari filma da, Asier Altunaren filma, hain zuzen ere 2011an estrenatutakoa, beraz berria da, urrian estrenatutakoa. Esan Asier Altunaren bigarren filma dela, filme luzea. Lehenago, Telmo Esnarekin batea Haupatxe beste filma zuzendu zuen, 2005an, eta nahiko arrakastatxoa izan zen. Aurretik biak elkarlanean beste hainbat labur metrai egin zituzten, txotx bezalakoa, nahiko ezaguna ere. Eta hainbat sari jaso ditu labur metraiaren munduan barnean. Eta baita ere, bertsolariekin esan, Donostikoz azken zinemaldian, sail ofizialean egon zala. Ez da batera arrunta euskaraz egiten den filme bat sail ofizialean barnean egotea, naiz eta lehiaketaz kanpo egon. Filme honetan, batez ere egin duena izan da, bertso mundua edo bertsolaritzari buruzko hausnarketa bat, edo zertan den bertsolaritzaren mundua eta bertan bizi direnen bizitza azaltzea. Eta horretarako, zein baino beto, Lasarteko bertso eskolan parte hartzen duenen pertsona bat ekarri dugu, bere esperientzia azaldu dezan. Eta horretarako, unek muñoa ekarri dugu, eta azalpen txiki bat egin dezala zer da bertso mundua, eta zeintzu dian zuen esperientziak. Horrela. Hoxe eskatu ziaten, esateko pixkat bertsoak niri zer eman didan, nik ere nekin 10 minutu edo neuzkan hortarako, eta, nahi okurritu zait pixkat labur esatean ere rekorridua nola izan den, eta gero nik bertsolaritza nola bizieten, eta zer eman diten, ez. Eta, ni egia da oso umetatik hasi nintzala bertxotan, eta beti etxean egondalako bertxogiro bat, eta aitak, eta bertxozarrak, eta gure etxean igandero entzuten zialako bertxozarrak irratian, eta, afizio hortik, eta gero nire bizitzan importantea izan da bertso eskola, ez, bide guzti honetan, eta bertsolaritza, bertso eskola gabe netzat zaila izango litzake gaur egun ulertzea, ze bertan egin degulako mundutxo hori, ez, eta nahi adibidez Lasarteko bertso eskolak asko eman dit, ez bakarrik bertxotan. Belaunaldi oso desberdinak biltzen galako, jende ideologiaz eta bizipenez oso desberdinak kean jendea, eta horrek aberastu nahuelako izugarri, nire izatean, ez. Eta bertsoa, nahi asko eman dit, harremanak eta ez bakarrik bertso eskolan, eta gero rekursoak, komunikaziorako adibidez, ez. Nigo atzen naiz, nire lehenengo aldia jendaurrean atean itzanean 14 bat urte nitula, eta gero dokumentalean ikusten da, ez, bertigoaren kontzeptu hoi, eta 14 urteekin atean itzan, zuri, enekila nuneon, enekila zertan hain itzan, nien ez gogoratzen ze kantatuko nun ere, eta ze zentzu eukiko zuen kantatu nunak, eta hor lehenengo aldiz bizitu nun, estremoan hori, ez, jendaurrean jarri eta trantze hori. Eta gero, pixkanaka dena bezala prozesua da, eta ikasten zoaz, eta egokitzen zoaz, eta zure burua ere ezagutzen dezu gehiago, eta egokitzen dezu, eta ikasten dezu. Eta horrek asko eman dit, nire burua kontrolatzen, da gero, iaia konturatu gabe beste kontestu batzutan zenbat lagundu diten, ez? Igual tokatu zaidanean elkarrizketa bat, edo hitzaldi bat, edo guain bezala aurkezpen bat egitea, edo zer rekurso eman dizkiten komunikatiboki, patxara bat, segurtasun bat, aterako naizela, edozein gaietatik, edozein galderatik, ez dakit, asko eman dit hortan. Eta da pixkat, bertsolaria holtzan jarri eta momentuan bertan norbaitek planteatutako gai bati erantzutea, estremo hortan rekursoak sortzen dituzulako, ez? Eta hemen Sarasuak ere dokumentalean aipatzen du momentu batean, eta nik ikustez, momentu estremo horietan badagola zerbait apuro horrek barruan sorkuntza prozesuoi aktibatzen duna, edo eramaten duna biziraute zea bat bezala, ez? Instinto bat bezala, ez? Zaude trantzian eta biziraun behar dezu eta buruak eta sorkuntzak funtzionatzen dute desberdin edo esprimitzen dezu desberdin, ez? Eta sensazio hori. Eta gero, gaitasun hori, edo lan elkarrizketatarako, edo harremanetarako eta komunikatiboki. Eta gero beste, niretzat oso importante izan dena, intelektualki eta emozionalki, ez? Nahi, hor badago anekdota polit bat, guain dela urte asko HBek alternatiba demokratikoa eta zabaltzen eta zebilen garai horretan, orduntxe hasi zian, ilegalizazioak eta epaiketak eta holako gauzak eta lizaso eta egaina juntzian Madrila justifikatzea edo defentsaren alde egitea,
esatea, behaiek alternatiba demokratikoa ezagutzen zutela, HBek plazaratu aurretik, ze hori izan akusazioa, HBek divulgatu zula hori, eta defentsa hori egin behar zuten. Eta esplikatu behar zioten, zertzan bertsolari izatea, epaileak ez zeukan idearik zertzan bertsolari izatea, eta entonces, ¿ustedes qué hacen? Esaten zion, ez da? No, pues nosotros vamos de plaza en plaza, improvisamos y cantamos sobre la actualidad, hasta cualquier tipo de tema, y nos ponen pues temas de actualidad, temas de sociedad, temas políticos. Entonces, ¿ustedes qué son? ¿Una especie de juglares sabelotodos? Esantzen epaile. Eta bada sensazioa pixkat hori, gure ofizio txiki honek nola jartzen gaitun tematika diferentetan eta kontestu diferentetan, behartzen gaitula ikuspegi kritiko hori lantzea, eta behartzen gaitula gai bueltak ematea, eta ero zalea gehalare, bai, ez? Tabernan eseri eta filosofatzen gaitzeko edozein gaietaz, ez? Eta horrek asko eman dit, eta gero emozionalki nik kudeatzen, nire sentimentu horiek plazan, bertxotan, eta nire burua ezagutzen, eta barrura begiratzen, ez dakit, igual edozein arte espresio bezala ematen du hau bertsolaritzan monopolioa dela, baina ez, nik uste edozein arte espresio bezala laguntzen dula, norbere buruari begiratzen, emozionalki, intelektualki, eta hoi kudeatzen. Eta nik, giro bat eta inguru batez aparte, asko hori eman dit, eta biziraute sensazio horiek eta jende aurreko morbo hori, eta satisfazioa ere bai, ze bada prezipizio bat eta beldurra eta jendearen epaia eta zesan guten itaz, eta baina gero bada satisfazio bat ere, inbeste jenderen aurrean kantatu eta ez dakit, kumplitzen dezunean, jainko txiki bat bezala sentitzea, ez? Ez dakit, nahi behintzat, hori mandit, eta hoxe. Bueno, ikus ezagunea gaurko film honetan gustoko dezuen, eta unaiek kontatu diguen hainbat eta sentsazio ikusten ditugun bertan isladatuak. Mila esker hori.